Aldaketak sehaskan, Peio Jogasuria buruzagia izan da 5 urtez, baina kargua uztea deliberatu du Solaseanarekin berehala. Aetzen ere aldaketak herriko bozak egin beharko baitituzte urtarrilaren 8ean hauteskundeak berriz ere, hautetxien erenak demisioa eman baitu. Eta emanaldia bururatzeko lankidean hitzorduak proposamenak beti baita zerbait ospatzeko eskuinetazke. Arratsalde on Hendaiatik, Ipar Euskal Herria gustukoa bali maduzue, hau zuen hitzordua da, egon gurekin, ongi etorri deneri. Bost urtez Sehaskako lehendakaria izan ondotik, kargua uztea erabaki du Peio Jogasugiak. Bere hitzetan ardura onartu zuenean ez zuen uste 5 urte irango zituenik. Sehaskako guraso ere denak ibilbide luze honetan lehendakari izateak zer irakatsi dion azaldu du. Buraso gira eta gure gain hartu dugu proiektua, beraz horiek ere eman behar ditugu. Eta hori beti talde lana errespetatuz. Eta nik hortan hainizik hasi dut Sehaskaren gibilean bada elkarte zabal bat, baina bada ere komunitate biziki zabal bat. Eta denen iritziak, denen indarrak komunitan hartu behar ditugu, elgarrekin eraikitzeko. Ez da beti errez, hartu behar da hor hitz egiteko denbora, gogoetatzeko denbora, kolektiboki lantzeko denbora. Baina bain makina abiatu eta badakigu borroka guziak irabaztan ditugula elgarrekin begira. Hain zuzen, talde lan horri eskerrein bat lorpen batu dituzte azken urteetan. 5 urtez izan dira garaipen hainitz, haitu gira kopuruak handitzen, gure komunitatea zabaltzen ari da, ikasle gero eta gehiago ukan ditugu, sortu ditugu ikastola berriak, sortu dugu kolegio berri bat, ari gira egituratzen gure tresna, ez dugu bukatua, ondoko urteetan berko da ere liseoaren desafioa irabazi eta liseo berri bat eraiki. Ezagupen mailan ere, urratsa handiak eman ditugu, eguneroko borroka bat izan da, ez dena beti erresa izan, garai batez ere antikonstituzionala ginela, errantzi guten, baina hori jakin dugu baliatzen erakusteko, kolektiboki, eta ez bakrik Sehaskak, baina lurralde osotik erakusteko, onartezina zela olako jarrera bat, eta legea aldatu beharko zela egun batez, Euskara, lurraldearen hizkuntza zela, eta Sehaska, hizkuntza politika horren zentroan zela, hori erakutsi dugu, ez ditugu fruituak ekarri oraindik, konstituzio aldatzen ez dugu lortu, baina nagian egun batez lortuko da, eta gero ere hezkuntzan haitu gira. Gaur egun, Sehaskan erakasteko manera, ez da dola 5 urtekoa, ez da dola 10 urtekoa, urratsez entziatzen gira, eta guk belaunaldi hortan ere ginitugu gure urratsak, izan da din inklusioan, izan da din Euskaren transmisioan, landuz, hobetu dugu tresna, eta gian ondoko 5 urteetan, ondoko 10 urteetan, eginen dute gu baino haintzez hobeki. Brebetan urrats garrantzitsu bat eman den arren, basua euskaraz pasatzeko eskubidea ez da oraindik lortua. Ez bakrik gure ikasleentzat, baina hizkuntzarentzat. Horren gibilean, ze ezagupen ematen zaion hizkuntzari agertzen da, eta badakigu kasio momentu batean girela. Horren gibilean agertzen da ere ze hizkuntza politikara eman nahi duten. Euskara ikasi bai, baina hainbat arte, eta trabatu, hiztun oso bilakatuko litezken ikasleak, beraz borroka hori ere ondoko urteetan irabazi beharko da. Garaipenak bai, baina Peio Jogasugiak lehendakari gisa, hainbat oztopori aurre egin behar izan dio, hala nola krisi sanitarioari. Hala ere urte hauetan gehien unkitu diona Beskoitzeko ikastoaren gatazka izan da. Beskoitzen ukan dugu zapez bat, erasoak biderkatu ditunak. Iantegian aurrak ukatuz, gela publikoen erabilela ukatuz, permisa eraikitzeko ikastola berri bat ukatuz, eta naizta sustengoa inizukan dugun, ikusi dugu hor ere sustengu batzu eskastiela, batzuek bai zuten hori oraindik ere, zapaz baten hitza, Sehaskaren hitza baino garantzitsuago baitute. Erakutsi dugu, urratsez urrats, kasu hortan gu ginela razoin, eta hor zapeza zela osoki jokozkampo, eta hori historioak erakutsi du hortan arrazoin ginela. Baina negia hor, gure sinisgerritasunaren inguruan duda bat ukaiteak, zeltasunak ekarri ditu. Gu zintzokiari gira, hitza betetzen dugu, interes publikoaren zatari gira, hori frogatu dugu, zilegitasuna handi bat lortu dugu urtez urte eginez lana, baina badakigu batzuen hitzaren gatik beti hauskor izanen dela, eta gu oraindik aparte gelditzen girela hainbat gaietan, eta ez dugula lortu sozializatzea gure arazoa gizartaren arlo guztietan. Larunbat honetan Sehaskako ikastolen kontseilua iraganen da eta bertan bulegoa berrituko dute.
Bulego berriak izendatuko du Peio Jogasugiaren lekukoa hartuko duen pertsona. Aste gutxi falta dira Etzeko herriko etxeko hauteskundeak iragaiteko. Hain zuzen, gehiengoko hautetxean erenak kargua utzi eta prefetak urtarrenaren 5 deitu du herriko bozen lehen itzulia. Orotara 3 dira lehiatuko diren zerrendak. Auzapez orde ogia den Ramuntxo Goienetxek aurkezturiko zerrenda, auzapez oiaren sostengua duen Aetze bihotzetik zerrenda Letizia Gezon Mixo buru izan da, eta azkenik Ramuntxo Labataramendi Aetzen oposizioko lista. Hain zuzen, azken hauek jada abenduaren 23an hasiko den kanpainarentzat motorrak berotzen hasi dira. Segitzen dugu egiaren bizia, aspaldi, gauza initz, gure ustez ulertu ditugu, ikusi ditugu egiteko manerak nolakoak ziren, eta zinez pentsatzen dugu politika egiteko manera hori baztertu behar dugula. Aetzen oposizioko taldeak Filip Elizalde auzapez oiari zer leporatzen dion azaldu du. Hainbat erabaki bakarrik hartzea, edo pertsona bat edo bikin, horbiltasunan zituen pertsona batzukin, ala nola DGS oiarekin, eta zinez gai nagusiak ez aipatzea herriko kontsenan, bai gurekin, opozizioko kidekin, baita ere bere zerrendakoekin. Eta hori onartezina da gaur egun. Ez gila emeretzi herriko kontseilu batean, pertsona bakar batek arditzan erabaki guziak. Herritarren beharrei erantzuteko xedez erronkak identifikatu dituzte. Hala nola, helduden urteko ikasturtearen prestaketa edo herriko langileekiko harremanak hobetzea euskararen defentsa ahaztu gabe. Badira gai potur batzuk aetzerentzat, eta hortan parte arazi behar dugu herritarren aitza nunbait. Orduan, komunikatu gehiago, ez erabaki hartu bulego batean bizpailu pertsonen artean, gauzak argiki identifikatu, antzinetik pentsatu eta proposatu ere, alako desmartxa bat bai segur izanen dugula. Horiek horrela, Ramuntxo Labataramendi auzapez karguarentzat aurkeztuko da Amaia Lalurra 2. postuan izango delarik, eta Euskal Elkargoko ordezkaria izateko Santiago Kapendegi aurkeztuko da Ameli Bejardekin batera. Ikus-entzuleok ostiralero legez, asteburuko planak proposatuko dizkizuegu, lehena Jurreren eskutik, Xiberura joanen gara, ez da? Hoixe bera, Xiberuan izango da kontzertu berezi bat gaur, atarratzeko prefostan Bloin taldeak joko baitu, beraz, gogoratu behar da, Bloin taldea Bainolet filmatik sortutako proiektu musikala dela, taldea 5 musikarik osatzen dute, eta jorratzen duten musikaren estilo aldetik, intimotik popera pasatzen dira, fantasia ere, pixkate jorratu dazken hilabeteetan, Bloin taldea Euskal Herri osotik ibili da, hala nola Errekale Horren, Oñatin, Baigorrin, Itxaurrondon, eta datorren urterako kontzertu bakarra aurre ikusi dute momentuz. Hain zuzen, urtarrilaren 10ean joko dute Biarritzeko Atabal aretoan, baina Biarritzeko hitzordu hori baino lehen esandakoa gaur prefostan egongo dira arratsaldeko 9, gaueko 9 hasiko da kontzertua eta sarrera libre izango da. Mila esker Jurre, eta kontzertu gehiago itxasun gaur gaueko 10 goiti, Maskak, Astobaba eta Lanas Travel Sound Arroka Garai ikastolak antolaturik, sarrerak 10 eurotan, eta bestalde Arberoako ikastolaren alde ere beste kontzertu bat izanen da bihar, sustengu kontzertua gogoratuko dugu ikastola errezela, eta beraz aierran 8 goiti, Sutagar, Istaklok eta DJ L. eta azken proposamena larun batean ere beste kontzertu bat, Donibane Garaziko gaztetxean, Kuartz, 3. bira egiten ari dira, urrian hasi ziren, eta bihar eskainiko dute azken kontzertu esan bezala Donibane Garaziko gaztetxean, eta galdu ezineko beste hitzordu bat familia askorentzat, Olentzero eta Mari Domingi dagoeneko iritsi dira, eta datozen ordu eta egunetan gure herrietan ibiliko dira, ezta? Bai, ala da, Donapa Leon izan ditugu jada, gaur goizean 10etan azokara iritsi bai dira, eta arratsaldean besteak beste Baigorri eta Kanbon ere izango ditugu, eta bihar esan genezake Lapurdi, Xiberoa eta Baxinafarroa guztian barna ibiliko direla, atarratzetik hasi eta hemen Baiona Lapurdiko hiriburura arte. Galdu ezinezko hitzordua, badakigu neguko solstizioan sartzen gira, eta hemendik goiti eguna luzatzen dira, horixe ekartzen digute Olentzero eta Mari Domingik argia neguari aurre egiteko, momentu magikoa familian bizitzeko, egun guztiko egitarago izango da adibidez hemen Baionan, eta bazuen nahi eskutitzak ekartzea gonbidatzen zaituztet, izan hemen Baionan edo beste dozein xokotan ere. Mila esker Aitor, ikusentzuleok, datotzen 2 asteetan ez da saiorik izango,
dago, Gabonetako bakantzak izango baititugu, eta gaurkoan Olentzero eta Mari Domingirekin agurtuko zaituztegu. Egu berri on!